Saiatuko naiz azaltzen bideo honetan pasaren urteko azterketako 3. ariketa, bale? Lehen gauza da aztertzea bi zuzenen hauen arteko posizio erlatiboa. Bi zuzen baditugu, zuzenak aldire egon 4 era desberdinetan. Bat, gurutzatzen dira, ez dira ikutzen. Ebakitzen dira. Paraleloak dira, ez dira ikutzen, edo bata bestearen gainean dago. Bale, zuzen berdina dira. Bueno. 4 kasu hauek, bikoteka alduguz aztertu, norabide vektoreak ikusita. Hau da, paraleloak izatia edo bata bestearen gainean izan da, kasu bietan, zuzen bien norabide vektoreak paraleloak dira. Eta aldrebes, gurutzatzen direnean eta ebakitzen direnean, norabide vektore biak ez dira paraleloak izaten. Beraz, egingo dugun lehenengo gauza izango da aztertzea vektoreak nolakoak diren. Eta gero, kasu bakoitzen erabakitzeko, erabiliko dugu ere zuzen bietatik hartutako puntu banarekin lortzen dugun beste vektore bat, imagina, zuzen hau eta beste hau, bi puntukin eginda beste vektore bateaz, hirurak konparatuz erabiliko dugu diren gurutzatu ebakitzen diren edo paraleloak edo bardinak. Bale? Orrun, lehenengo gauza izango da, bietatik ataratzea, erretik, puntua, 2 minus bat 0, eta vektorea, kasu honetan 3 minus bat bat. Eta esetik, puntua, 3 minus bat, begira esen. Esen, zeta, ikur negatibo dauko. Ekuazio jarraituan, ia, x eta zeta positibo izan behar dira. Beraz, zer egin behar dugu? Plus imini eta minus beia. Bale? Horanik beti. Eta hori, puntua, 0, eta vektorea, v vektorea, izango da, 5, 2, minus 0. Orduan, galdera da, u eta v paraleloa dira? Konprobatuko dugu. 3 zati 5 eta minus bat zati 2 eta bat zati minus 3 bardina dira? Ez direnez bardinak, zuzen bi hauek edo gurutzatu edo ebaki. Bale? Bi horien artean erabakitzeko erabiliko dugu PQ vektorea. PQ vektorea da 3 ken 2 bat, minus bat ken minus bat 0, eta 0 ken 0, 0. Bale? Eta orduan, determinante batean sartuko ditugu 3 vektore horiek, 3 minus bat bat, eta 5, 2, minus 0. Determinante honen balioa 0 bada, horrek esan nahi dau, hirurak planokideak direla. Bi hauek ez direnez paraleloak, horrek esan nahi dau, ebakitzen direla, ze modu bakarra egoteko plano berean, da ebakitzea. Bale? Bi hauek ebakitzen dira, eta orduan hauze eta bi hauek plano berean dauz. Bi hauek ez badira ebakitzen, ez dago plano bat. Bale? Orduan, determinantea 0 bada, ebakitzen dira. 0 ez bada, gurutzatzen dira. Kasu honetan, bat bider geratzen da minus bat, bat, bi minus 3, eta da, 3 ken 2, bat. Beraz, emoten dau bat, desberdin 0 denez, zuzen biak gurutzatzen dira. Bale. Orain, bigarren galdera. Bigarren galderan, kalkulatu behar dugu, bien arteko distantzia. Gurutzatzen diren bi zuzenen arteko distantzia, definitzen da, distantzia minimoa. Hau da, hartzen dugu, hemengo puntu bat, eta hemengo beste puntu bat, eta distantziak neurtuz badago bat distantzia minimoa dana. Bale? Hau da, izango da ziurazki, hemengo puntu eta hemengo hau. Distantzia hau. Bale? Zer egingo dugu? Egingo dugu ondorengo hau. Gultugu bi zuzen, eta egingo duguna izango da, kalkulatu plano bat, zuzen bat barne hartzen duena, imagina, plano bat, hauze zuzena
hau zuena barne hartzen duena, eta honekin paraleloa dena, kasu honetan, maila. Ipintzen badugu lanik izango zen horrelako plano bat. Vale? Orduan, plano hori da, zuzen bat barne hartzen dau eta bestearekiko paraleloa. Vale? Hori kalkulatu aldugu. Vale. Plano hori eta zuzen hauen arteko distantzia eta bi zuzen arteko distantzia bardina izango da. Vale? Vale. Ikusten baduzu hori, aldu ipini, igual, distantzia, pi esera, edo pi erra segun zein dan pi. Vale? Eta distantzia zuzen batetik plano batera, paraleloak direnean, da distantzia bertoko puntu batetik, lehen deitu dugu Q, pira. Eta hemen formula aplikatzen dugu. Vale? Orduan, zer dengo dugu? Lehenengo, zuzen bat, plano bat, pi planoa, bete behar duena. Barne hartzen duela R, eta planoa eta S paraleloak izango direla. Vale? Horretarako zer? R-ren datuak, hau da, puntua eta vektorea, bai? P izan da bi minus bat 0 eta U iru minus bat bat, bi hauek planoan daude eta honekin paralelo izan behar denez, bere vektorea, bost, bi minus iru ere, da planoaren norabide bat. Hiru bat hauekin idazten dugu pi. Gogoratu, x-ken bi, y bat, z, iru minus bat, bat, bost, bi, minus iru, berdin 0. Hau oso importantea da. Sarritan janitzen duzu eta hau beti jarri behar dugu. Ekuazio bat, beti guen behar da, zeo zer berdin, vale? Bueno, garatzen dugu hori, garatzen badugu, esan duguna, da, x-ken bi bider, iruken bi bider bat, gogoratu, ken, y bat bider, minus behatzi, ken bos minus amalau, eta gehi zeta bider 6, ken minus bos amaika. Vale? Garatuta geratzen da hau. Beraz, ja, plano hau daukagunean, daukagu planoa eta S zuzen hau landik. Eta da, distantziak kalkulatu behar dugu bi hauen artean. Zer beste zuzen hemen dago. Bai, distantzia bardina da. Orduan, orain, S-ren puntua, ze zuzen guztia dago distantzia bardinean, beraz edozein puntu hartuta distantzia kalkulatzen dugu. Vale? Orduan, puntua, Q puntua, denez, iru minus bat 0, hauze, distantzia kalkulatzeko erabiliko dugu, bai? Eta da, goian, ordezutamen, balio azuto barruan, da, iru, ken amalau, gehi 0, gehi amalau, zati, erro, eta da, vektore karakteristikoaren modu hau da, bat berbi, gehi amalau berbi, gehi amaika berbi. Kalkulatzen duzu hau, hau nire esagertzen da, iru zati, erro, eta horren balioa emoten dau, irureun da mazortzi, vale? Eta irureun da mazortzi, bueno, simplifikatuta du bestela, iru, erro, irureun da mazortzi, zati iru, irureun da mazortzi aldu simplifikatu. Mazortzi, parkatu, vale? Eta geratzen da, erro, irureun da mazortzi, zati, hau zati iru, egun da 6. ¿Vale? Unitate. Eta ya está.